ETS izenagaitxik asko baziletotzu, Bai. Ez genuen eman, no. A ber, ETS ez dago hori argi eta garbi, ez? Mainstreama izatera heldu den hori, askotan heltzen dela ere oso zuria delako. Azkeneko urtetan nik asko zentratu naizela emoziotan eta bideo ere hartu dugula, ez? Eta igual beste garaian askoz ere gaineroa ginela, ez? Lehenengo aldiz 20 urtetan egon ziren komentario txarra, oso onak egon ziren, baina lehenengo aldiz sortu zen ez dakit 20 komentario edo 25 komentario, bai, ostean. Bueno, noraino pentze dozu ezautze zaitxuela zu adibidez? Ez dut uste gehiagik, kantuekin bai, azkeneko diskoa adibidez oso pertsonala da. Bek prestatzen eta enun oso ongi pasatu, zen batez ere psikologikoki. Asko gustatu zitzen. Iruzurgiaren jolasa. Txuria. Kari, zeusa. Helburuetako bat izango litzake mundure zabaltzi? Aldera ona. Ez, ikusi, aukera berriak diskoan, Peio izan zen, Peio Reparaz. Berriak zurekin batera, bion artean sortutako, nik idatzitako kantua, baina bera. Bai, ni konbentzituta nengoen 2018an bukatuko zela ETS, eta jaitzein da zegoen, eta bai, genden, erabakian hartuta nuen oso gaizki pasatu izan dudalako ni taldearekin. Eta barkatu zein izan zen punto de inflexio, no? Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Kaixo, zeitxol zer motu zaude. Ematit lotxa bat. Hau da benetan zabizeko musikala. Ematit lotxa bat honek... Parkatu, oza, niri arpeire esaten zan lotzi mototzutela. Oraintxe bertan bai. Ze bakari? Hola kantetan hasti bai, tia. Esto esan ontxe momentun, naturalitatea, natural. Bai, karo, zu horrela zara. Onartuko dugu. Onartuko zaitugu, bai. Bale, tranquil, bueltauko zut esaten zan lotzi mototzutela. Zuk eskatze dizut esateko, mesedez, nitaz lotxatzen zarenean esateko. Esan. Sekula lotxatu zara nitaz, orain galdera. Nonos bai. A ber, adibidez. Nik eukitxot lotzi, esan izezunetan gauza oso intimuk. Trapuzikinak, bale, en plan, ze intimuk, nize kontatu dut. Magia egiten dudala eskuarekin. Vale, gezurra da. Bueno, bardin da, hemen bakotxa responsabilizetan da, berak eitzen da benaz, da berak esaten da. Bai, ados. Orduan, listo. Bai, sin más. Esango dugu, daukagula, hause, oparitxo bat egiziguten Durangoko azokan. Esango gudala, patotan, sabiz, guk honi buruz ez dakigu ezer, baina gure klub de fansak, Mai Leire, Iñaki eta konpainiak, patotan sabiz kaja bat erregala euskon Durangoko azokan, etorri zin ermitxa guri hori emota, zuzeneku horri genduleko Durangoko Madalenan. Eta bakoitzari egin diote pato bat personalizatua, hau naiz ni gafekin... Niri glosa duke izten grazi bat, malen da glosa. Osea, eske, claro, eske hemen daukaz bi glos. Eske beti duke glosa. Eta nina izpatzi ber, eta zuzara? Palen izango da? Paltuna. A ber. Eta Rosaliri ere egin zioten. Patimalen ani. Patimalen, eta Oianeri ere bai, eta Maria Blancori ere bai. Osea, guztio daukagu gure pato personalizatu. Ai, bitxo, Rosali. Ala, bola magiku! Ama hori. Nik ez dukan hau ikusita. Karo, Rosalin ez dugu zabaldu. Ala, ze polita. Bona, bai. Jarriko dugu hemen. Eta ipinitzea, Rosali. Hemen jarriko dugu. Bale, Durangoko azoka ipatuta. Bai, bakigu, ai, boli. Lasai, bueno, hor geratu da. Oin igual Rosalik ezin dugu etorkizun ikusi. Bueno, Durangoko azokia itxetugu bai, bakigu kariz, Durangoko azokia aspaldiko kontu dela, igual ja, bueno, esatozu, Jesus nosko kontukin zabize. Baina eske gauza asko pasa ziren hor. Gauza asko pasau zin, eta errealidadi da, claro, ez dugu lehoi arte zer esan, ez dugu arte zer kontau. Aitzi. Nik egin nuen, egun hortan, notaz bat, dena apuntatzeko, eta eskerrak hemen daukadala. Eskerrak, ziladan aztute duket. Aberraz izaten, ja sakortagaren. Bueno, igual ja akordauko, Bai, ni akordatzen naizenaz da, zuzen dela oso mirona. Oso mirona. Claro, eske izesan nire lehenengo juergi opera unitzenetik biztatik. Osa, izesan Durangoko azoki primizian, nik orkalik ja perfecto ikusten itxuzen lehenengo gune. Lehenengoa da, Malen Mirona seduktora daukat jarrita. Bueno, lo de seduktora mangatik atazu. Ez. Lo de seduktora parkatu. Zuk ezen nuen begiratzen tipo, pues normal. Bai. Zu errepente geunden izketan, ez hor, da zuk alako batean burua bueltatzen zenuen, ta hola. Hola, begiratzen zenuen da. Zen como, o sea, tipo, zerbaiten bila, badakizu, baina ez, o sea, badakiten zetz, baina begirada hori zen, como,
Igual da ex-miope baten begirada. Da biela zuzentzen hau, doain bitzotela seductora. Gero daukate ben jarrita. Si libito, ¿cómo no sabes quiénes son estas? Ai, ama, hori zelako neiz esan, tio. Eo ginen Durangon herrikun. Bueno, es que pasau gendun gabozu herrikun. Eta, de repente, etorteaku silibitoko tipu, guk ezautzen gendule. Eta nik beraz... hor ezagutu nuen lehenengo aldiz. Baina bazen gixen hor zan. Bai, karo. Nik ezautzen eban. Eta beraz zeuen silibitoko beste partaide bat, beste kide bat. Bueno, bigarren hori etorri zangoana. Izkeetan, rato bat. Eta de repente ezadotze bestiai, zeintzu dionek. Tios, lan ez dakizu zeintzu dizen, gero ¿Cómo no sabes quiénes son estas? Gero zaitxo invitauko no sé qué, ya verás no sé cuánto, ez dago en plan hostia. Barrak. Ba, oso vibra honak eman zizkidan mutiko horrek, bai. Esa zausten vibra male. Bai, vibra malen eman zidan, total, super pocholo. Gero daukat jarrita. Hay que poner rojo. ¡Que no, pesada! Honen protagonista oiane da. Ai, ama! Esango dugu, bale, a ber, gu Durangoko azokaren astean ez dakigu zergatik, baina asteburu hortan gelditu ginen Abadinoko hotel hartan. Ez dakigu zergatik? Hotel San Blas. Juerregazu botan nahi ganduleko. Bai, baina berez, hotela hartu genuen garai hartan, dirua ere bagen eukan Durangon bertan hotel bat hartzeko. Ez que ez dakiz eitxik ez Ez dakiz zeba hotel San Blas. Ez zeuen, Sentitzen dut San Blas hotelari publi honengatik, baina benetan, ez dakit zerk eusten edo sostengatzen duen hotel hori. Kontua da, ostiraletik igandera egon ginen hor, San Blasen, eta ostiral gaue, larun bat gauean, egin genuen lo, oianezuk eta irurok hortxe. Eta kontua da, igande goizean, goizeko 8:00, igandea goizeko 8:00, nahi txibane. Garbitzaiaia atea jotzen, zutani, ez ginen konturatu, spoiler, eta oianez zegoen horren plan, caben you. Que no, que vengas más tarde, no sé qué. Eta... Oiane, ocupado, bai. Eta besta, ta. Hay que poner rojo. Eta karo, hori zan mitiko pegatini ipintxosune no molestar, rojo. Bueno, hori ez geunken ipinitxe ezer. Hay que poner rojo, ta oianek alako batan, que no, pesada! A ver, baina, Kontatu ondo. Irubider etorri zan. Ordu bete baten... Ordu erdiro etorri zan, irubider. Eta ja oianek irugarrein esatzen, que no, pesada! Da hori entzune igendun. Ta bizilagunak, ondoko gelakoak zesan zion. Sí, ya se ve que está muy limpio. Pero que viene a limpiar, ya se ve que está muy limpio. Gogoratzen naiz, tias, mugikorra hor, mesanotxean utzi, pegau ez, baina akordatzen naiz, oea ireki horrela, mobila hartu gero eta hautxez beteta, hautxez beteta, Bakizu alergitina zela. Bizirik atera ginen hortik. Vale. Gero daukatere bai. Luego pide perdón si libito. Porque lagunari esan, luego pide perdón. Bai, egixe, ze bestelan ez genduzela ekarriko, tranquil, si libito. Igual invitauko zaitxu egu. Kotilleo. Zer. Etorri zitzaigula. Artista bat. Esatera. Zer. Hemen kontatu genuela bere inguruko gauza bat. Bai. Eta gero horrek jarraitxu iban urrengo juerga baten. Azken gero pertsona bardinek bardinez askun, eta bardinei buruz egin duen berba. Eta kortana, gainera, azken ni mediadora izen itzela. Ze berez informazio hori zuk emozen duen. Bai. Orduan, esazten, nik aitzik esabanan ingurun hau eta besta nik esan zen behitxu. Nik badakit, guk benetan zabizen konteto gundana, intensio honaz konteto gule, eta gainera beti alegintze garela, edonon intimidadi eta bere irudixe gordetan. Baina, ulertuko zumoan, guk hemen gauza konteto guzu. Baina ez zen berea, incluso, niri afektatzen zidan gehiago. Nire gauza bat da berez ere bai. Eta nik hemen ere esan nuen. Orduan, ez harritu nik hemen kontatzen badut. Ez nuen izenik esan, hori ere egia da. Nik pentseo eta itzi, pikauzala bakarrik bere familixako bat implikausalako eta bere familixako horrek ezek iselako zuri hori zatzen. Hori da, baina hori, it's not my problem. Ja badakit. Zuk arduratu esaten duzuna. Esan nahi dut, gauzak gaizki esaten badituzu, ez da nire ardura. Dana ala, hori konponte berez. Oso jatorra da. Oso jatorra. Baina, klaro. Gonbidatute da, Sagardotegi, esan nahi dut, hau entzuten bazau ez, Sagardotegi zen hori temila eta besto guingo. Hori izango da tabu. Bai, esango dugu ere, bai, gauza askotaz enteratu gara, hemen kontatu ez ditugunak. Dakizkigu gauza asko, eta ez ditugu kontatuko. Hori egia da. Euskal Herrixen ez da prentza, Rosa. Gizonak aguentetik ostau eitxeate. Neomakekin bertxotan. Ai ama, hasi ginela, neomakeko 2. Eta nire markineko Maria,
urrengo atalin entzularen galderan agertzen dana. Eta ni, puntuka, bertzuk, gizena kritiketan zelako hona izan hori, tio. Neomakekoekin esango dugu. Bai, itzela da, a ber? Bai, gizonak aguntetik kosta hoitxea, eta bestatek igual, aurreko, no seke, oza, eske, ez etxot esplikau, ontxe momentun igual asko txartu ingo nebala, bertan gabaz, dano izelako fluido urteta akune. Eitzi benetan, Bai, total. Kriston ondo urteta akune. Holan, zer isen, venga, ba. Bai, eta horri izan zen gero, oianetanik eundela ondoan, da, kriston pixagurea sartu zitzaigun, justo nik hitz egin berri nuen, kotilleo... Bai. Osa, orain aipatu dugun... Eta gero beste kotilleo bat. Eta joainen pixa egitera... Eta esan zuzten, malen etorri gia, sekrestan goza fuertea zentra. Eta zu, guazen taberna, eta malen importantea dela, eta guazen taberna. Eta zenin junitzen, eta hor, kontau zuztien, beste kotilleo bat, hau ez egun ezer esan, ze hau. Zein? Hombre, gaba horretako bombi. Aitzi. A ber, Kari. Gaba horretako bombi. Hostia. A ber, da gauzat ezadotzuet. Nik pentsetot, bertan gabaz be... Nik atera niola informazioa, berari. Horri kotilleu bai, bueno, eske kotilleu bezitza deitxu, hori nik usto delito da dela. Delito horri, delito horri, emon geuntzen, daukena baino askoz, importantzia gitxia. Berez da oso gauza grabi. Gu erosten saiatu ziren, malenek 2 diska poltsan, sueder eta eren egun. Ustra, egisa ondino, txindeukaz. Bai, genti, bueno, musikataldik etortezin gau itxuen. Suederrena niretzako zela eta zuk eramazenuela, ez? Batukari. Ah, ja, baina hortxe gordezen duen, niretzako niri hau izten. Baina literalo, niretzako zen. Ba, poltzan sartuzten. Jendi bakizu ez eitzen daen metodo barrixe benetan zabizako, lehen sobrezitu paseta zande bezapetik, on jau, disku. Txartelita, disku, total. Da nik hau. Diskak parrandan eramatea, bueno, sobran zituztenak edo, ere egunekoekin ere egon ginen orke bapin. Ostra, egixe. Jatorrak. Egixe, bai. Ez genien ez ere esan, ez? Berari ez! Vale, hau da, momentu honena. Zer? Bete genuenean ermita, zuzenekoa Durangoko azokan, hor, sekulako jendetza zegoela kanpoan, barkamena eskatu genuela, tal, ezak zer, bueno. Baina nik hor, txartu pasan noan alde batetik, ze penimosten, kriston jendetze gatu zan kanpune. Bai, ontaz itzen genuen, ala ere. Bai. Baina esan nahi nuen, eta super ikonikoa zen, nola, karo, gu barkamena eskatzera, atera barginen kanpora, 200 pertsonaren aurrean. Kriston lotzi. Esan ziguten, benga, itzider malen, atera kanpora, eta eskatu jezue barkamena ez dakizer, da zutani hor barrua esaten, venga, guazen, jazta, guazen. Atera ginen, malenen, erdiraino, nigeratu nintzen sarreran horrela. Da, errepende ni aztena, barkatu, Kariz, ez ari ezartzen danak, baina, sentitzogu, no seke. Ni gaizki pasatzen ordena ikusten atzetik, esaten. Gentitxaloka, en plan... Hashtag lotzi. Ta gero historian. Aitziber eta malen barkamena eta bakarrik agertzen da malen. Beitxu, momentu humilde bat. Bardin da. Urrengo, aukeratuko... Bueno, eske, karo, gauziak guk ez genuen hori lekoi aukeratu. Ni bestela neneuke hori lekoi aukeratuko. Ze koño, klaro ez. Ez da espero genuen etorti 300 pertsona, baina 30 marbez, jo, pentsa genuen, bastakit, hori leko oso txikix esan. 38 pertsona, literal, 38 kabe duzin. Bai, total. Está listo. Ya está. Listo, wow, ze adrenalina de repente, ez? Ez que Durango aipatu eta... Bueno, Durangora ere, zera, gure zuzeneko hartara gonbidatu genuen gaurko gure gonbidatua, Inigo Etxezarreta. Ezin izan zen etorri, ze, bueno, hortxe ibiltzen dira Inigo eta beste hainbat artista ba, lanpetuta oso. Azken gauza bat esata juna, baina ez dakit esango gono, ez? Esan. Ai, vale, ya está, hori esan genuen Durangon. Zera, eta lorretu, ya está. Karo, baina hori esklusibo esan. Entzularen galdera entzungo dugu, eta bueltan gurekin izango dugu Inigo Etxezarreta. Inigo, zer moduz? Bueno, nik galdetu nahi dizut, zuen azken diskoan askotan aipatu dezue oso pertsonala dela, eta letra asko daude, desamodioarekin zer ikusi dutenak. Orduan galdetu nahi dizut, zer moduz zauden zu uneotan, desamodio historia horrekiko, eta aparte, galdetu nahi dizut, zuk ze aholku ematen dezun, momentu hontan desamodio prozesu batetik pasatzen ari den pertsona bati, zer esango zenioken. Hoxe dia nere galderak. Jekoratik datorkigu zuzenean, baliteke podcastetik pasatzen den 3. arabarra izatea. Arrazistak gara, baina behintzat aitortzen dugu. Ez da bat ere erreza patatero batekin maila konpartitzea. ETS izanagatik asko bazilatu dituzten galdetzeko gonbidatuko dugu, Inigo Etxezarreta Aginako!
Ongi etorri, Inigo. Ongi etorri, por fin. Azkenean. Inigo, benetan zabizen, que fuerte. Zure lehenengo podcasta? Izan daiteke. Bai. Ojo. Hola, esan dizuet lehen. Hola, elkarrizketa luze askorik ez ditute eman. Eta zer gaitxik ez duzen moten? Ez, orokorrean ez dutelako eskaintzen ere olako vale. tarte lasai bat. Osea, inoiz ere tokatu zade, baina badakite hemengo tonuagatik edo olako elkarrizketarik ez dudala egin. Osea, Vale. gogoekin nator. Diferentea gara, Vale. akaso? Hori da esan nahi duzuna, Inigo? Humore puntu bat badauka programak ez, Bueno. ironia puntu bat, eta, bueno, a ver. Vale. Saiatzen gara. Galetuko zut, jak ezagun, aurkezpenin, ETS izena gaitxik asko baziletotzu, Ah. Bai, jo, Bai. es que ez genuen eman, no le dimos en el clavo, ez? Osa, hasi ginen ento Sarmientorekin, gero ere luzegia zen, pixkatxo bat neustez punkiegia izan daiteke, eta gero, siglak hartu genituen, baina, evidentemente hor siglekin, estatu mailan enfermedad de transmisión sexual izena, eta hemen Euskal Herrian Eusko Trenbide Sarea, ez? Orduan, imaginatu... Baina ez dakizu ezen batetan, los vecinos se han quejado por el ruido de los DTS, de no sé qué, la Eusko Trenbide Sarea, Buah, me encanta, Horrekin, Me encanta. Baina horrek igual lagundu itzue, bai, ez? Ez dakit. Ni badakit, Igual marketingaz. 2012an saiatu ginen aldatzen izena. Bueno, saiatu egin genula hausnarketa hori, eta baina eskeia Araberrizako alboko herrietan ezagutzen gaituzte, eta, hola utzi genuen, ez? Baina ni izena egin ez dut uste denik taldearen forteena. Eta edozein kasutan, ETS Euskal Herrixen kriston arrakastatzu izan da beti. Nik esango neuke garai baten boom mitzela joban, eta gero ia mantendu izizue, baina garai baten. Bai, ez dakit, hortxe dago talde azkeneko 3 urtetan, ni hori, oindela 6 urte ja lan utzi nuen, eta gero nintzen pixkate, aurreko lanarekin oraindik harremanean, eta taldeekin, eta darmatza 3 urte musikaz bizitzen, eta gaina aurreko urtean gertatu zen 20. Urte horrenarekin, apozik ez. Que fuerte, 20 urte, eh? Bai, 21 aurten. Ostras. Fuerte, eh? Beldurra ematen dira, cuando pasas a ser el grupo mítico de no sé qué, ya, bizkate, ez dakite, zahar puntu hori ez dugu hartu nahi, ez? Beti gaude hortxe, baina... Aizu, egunen batean tokatuko zaizu, tokatuko Osea, hori ere onartu behar da. Eta ez da bakarrik hori, ze, klaro, gainera, taldian boom dana, zuk erutozu pixkat, ez? Zuk ipintxotzezu arpeixe, normalin. Bai. Azkenen nik idazte ditut kantuak, nik kantatzea ditut, eta orduan, nahi tokatzen zaitez. Eta ez bakarrik irudi aldetik, baizik eta atzeko makinaria guztia, nik utzi nuen lana, eta taldekidekin akordio batera edu ginen, eta atzeko guztia nik eramaten dut. Eta nik hor, ez dakit galdera, hola, apur bat, kabroia ez da, baina interesa daukat benetan ze. Ez dakit, azken hilabetetan ikusten ari gara, nola hemen hainbat taldek, bulegok esaterako, zentralizatu duen irudia, kasu honetan Tomas Elizara, osea, da bulego eta Tomasen irudia. Kasu honetan ETS-en ere sentsazioa ematen dit, ja gero eta gehiago zure irudia eta zure pertsona jartzen dela gehiago ETS-aren irudipean. Hor erabaki kontziente bat egon da, edo horrela surgitu den gauza bat da. Ez, erabaki kontziente izan da. Estrategikoki. Ez dakit estrategikoki, baina momentu batean ere, kontatu izo dana, nik atzetik, abestiak nik idazte ditut, enpresa nik kudeatzen dut. Horregatik, esan nahi dute, modu naturalean horrela eman da, esan nahi dut, hasiera batean 5 ginen, baina gero ja denborarekin ez dakit nik eman nuen nire bizitzatik gehiago, ez? Eta baldintzatu nuen nire bizitza, pixkat taldea aurrera eramateko, ez? Eta hori mai gainean jarri zen, zen momentutan gaude, eta karo, kointziditzen du, ni naizela abeslaria, beste, karo, gitarrista izango banintz, hori igual arazoak engo zen, baina, abeslari batek jartzea bere irudia horretik, kasu honetan ez da bakarrik abeslari izategatik, baizik eta, ETS egia esan ere proiektu pertsonala. Bai, noski. Momentu honetan da, hori taldea eta proiektu pertsonan arteko erdibideko zeo zer ez, baina kasu honetan dena hitz egina dago eta denok eroso gaude. Bai, klaro. Eta aurrera begire itxozue berba, etorkizunai buruz, edo pentseto zue, tipo bizitza oso egongoa ETS-en, olako gauzak berba itxozue ez? Bai, a ber, pixkan egia da nire gain, nire esku dagoela dena ez, azkenen, hori esan dizuenagatik. Eta, a ber, ETS ez dagoengo betirako, hori argi eta garbi, ez? Kasu honetan aurreko urtean egin genuen paroitxo bat, urtebeteko paroitxo bat, aprobetxatu genuela diskoa sortzeko.
Eta momentu honetan, bueno, ETS jarraituko du, urte batzuk jarraituko du, baina nik hemendik 10-15 urtetara ez dut uste ETS talderekin egon izenik ez. Bueno, baina 10-15, esan nahi dut 10-15 asko da, bai. Esaten mani mazo pare bat, 3, bai. Hombre, momentuz, bai, disko berriak kaleratu dugu, eta gauzazko gelditzen dira egiteko. Eta, oin keston kuriosia izortu bate, ETS ez dauenin, Iñigok nun ingo leuke bierra? Zeizengo zinake? Osa, musikatik edo musikatik kanpo? Musikatik kanpo, bueno, nire interesa musikatik kanpo. Bale. Ez, baina, bueno, ni gaur egun gustatuko litzaeke musikatik bizitzea, ez? Nik berezin genero mekanikoa naiz, genero industriala, eta gonintzen 10 urte ingenieroz, bueno, diseinu teknikoa dun hori enpresa batean lan egiten, eta hortara, bai, AutoCAD, eta kalkuloak, eta bai, industrian egin dut 10 urtez lan. Bai, orain musikatik bizitzen eta espero hemendik aurrera ere musikatik bizitzea. Baina, bueno, pozik nago zeren hori musikatik kanpo dagoen mundua ere ikusi izan dut, eta gainera gordetzen dut bertako lagunak, ikuspuntu berria, ezakit, enpresa bat ere barrutik ezagutzea, bueno, kuriosoa da, ez? Eta beste proiektu musikal bat sortu beharko bazen, hola, amesten jarrita, ze gustatuko litzaizuk egitea? Ez, bakarkako proiektu bat, musika askoz lasaiago batekin. Bai, momentu honetan, nik uste dut, ETSek izango ditu 80 kantu, eta azken diskoa oso eklektikoa, eta ni momentu honetan nago, pixka jolasten, ez? Osa, nahi dudan egiten batxata bat egin, egin gut batxata bat, edo afrobeat bat, edo... Literal, osa, diska berriak daukadenetatik. Da, pixka, hori, bueno, jolasten edo... Baina, eskabreko diskoaz bebereziz izan holan, ez? Bai, ez dakita, azkeneni leku berdinean gelditzea ez zai gustatzen, ez? Eta gauzak ikastea ustut oso aberasgarria dela, ez? Bizitzarako, eta kasu honetan, bueno, ETSerekin hori gertatzen zaitez. ETS ez dala lotzen musika estilo bati, eta orduan, pixkan nahi duguna egin dezakegula. Eta hasiera batean, bai, lotuta zegoen eskarrokarekin, baina 2018an argi utzi genuen taldea jarrituko zuela beste norabide batetik, ez? Eta momentu honetan nahiko erosonago sentitzen dudalako askatasun kreatibo osoa, eta nahi dudan egin dez. Bai, eske nahi dudan reggaetoi bat egiten baldin badu, jazta ez deze gertatzen. Eta ze harrera eukitzen dau? Bai, aurreko diskoan nahi ez guretzat reggaetoi bat zan, eta eske orokorrean, ez dakit, harrera ona dute kantuek. Hala ere, justo disko honetan, gertatu zen gauza bat, erabaki genuela, nik uste nuen konkista kantua izango zala singleroena, ez? Bai. Baina, pixkat ekipoan lanean eta horra, 3 urte eta gero beti, lehenengo singela pixkat desberdina izan behar da, ez? Eta como que deje inkomoda la gente. Eta orduan atera genuen, karo, zan rollo urbanoko reggaeton gaina erdi rapeatuta. Eta orain zer. Eta, hostia, lehenengo aldiz 20 urtean egon ziren komentario txarra, bueno, oso onak egon ziren, baina lehenengo aldiz, sortu zen, ez dakit, 20 komentario edo 25 komentario, bai, en plan zemotakoa. En plan, jazda, ETS, zuen esentzia galdu duzue, hau jazda berdina, bai. Beti das nostalgikuk, talde honetan, Ez que beti, lehenengo disko bisa... Ez, baina naita izan zen, erabakia, eta gero, urrengo kantua, konkista da, ere Argentinako kuarteto bat, osea, musika estilo alditik ere da latinoa, ez daka, ETSeko esentziarekin zerikusirik, baina jendeak zen, hostia, hau bai, baina gero berez, osea, zan berdina, eta hau izan da, aurten izan da, hori lehenengo aldiz sentitu duguna, bueno, nahi egin genuen, baina aldi berean, ostia, nahi kostatu zitzaidan, ez nagolako ituta, eta uste dute ere, artisto prestatuta egon behar gala, eta preste egon behar gala heiterako, ez? Hombre, es lo que toca, claro. Zenbaki politak dituzuela aipatu duzu, ez dakit honek urduriago jarriko zaituen, suposatzen dut ez, porque ohituta egongo zara, baina hau izango da, benetan zaizeko atal ikusienetakoa, zior nago. Kriston, osea, ez da ridura, baina bai, Kriston fandom handia daukazue. Osea, Kriston jarraitze pila, gainera, super fidela. Osea, gainera, kanpotik ikusita igartzen da nola jendeak argi uzten dizueten ETS oso importantea dela hientzako. Zein uste duzu dela horretarako klabea? Osea, zeba fidelizatu dira inbeste ikusleak eta entzuleak zuekin? Nik uste denbora garrantzitsua dela, edo zertarako, ez. Ni posten naiz, 20 urte hauetan, eman ditugun pausoak oso pixkanak etorri direla, ez. ETSek izan zuen lehenengo 7 urteetan bakarrik jekora, gure herriko ondoko herrietako tabernetan jotzen genuela, bakarrik, eta 7 urtez horrela. Nork aguantatzen du gaur egun? Bat urte zeunkezan, hasi zinenin? 17.
zazpi, eta hori, nork aguantatzen du gaur egun hori 7 urte, ia jogabe eta hornetan jotzen, ekipoa montatzen, gero 2012an jasegin pizkanoka, musikaren doinua kaleratu genuen, eta hori jaizazan. Musikaren doinua hacia la luna, justo lehenengo disko horrekin, jaseginen gehiago jotzen, baina dena oso pizkanaka etorri da, oso pizkanaka. Baina musikaren doinuak markau dugu Euskal Herrixe. Eta jarraitzen du, adibidez hacia la lunaekin gertatzen zaitu, gaur egun, naizela bat ere identifikatuta sentitzen kantu horiekin. Eta, kontzertuetan, jo berdu, hacia la luna, ez? Eta beti dago debate hori, abesti batzu jotzen ditugu, eske kentzen baldin baditugu. Baina, ni pixkatu urrun sentitzen dutian ez dakit nire lehenengo disko hori, naiz oso islatuta sentitzen, edo identifikatuta sentitzen. Baina, hor dago, ez? Geure erabakiak, gure gaur egungo bizitza ere idazten dute. Eta, hori zein dagakoan ikuste gauzak pixkanaka egitea, gero ere, kasu honetan melodiak zaintzea, ni melodista hutsa naiz, eta ustut melodia hon batek ematen du aukera abesti hon bat izateko, ez? Eta gero, letrekin ere saiatzen naiz, nire pixkatxo bat bihotza zabaltzen, eta... Hori galdetza juna. Bai. Pentseto zuen fandomak, noraino pentseto zu ezautze zaitxuela zu adibidez? Ez dut uste gehiagi. Kantuekin, azkeneko diskoa adibidez oso pertsonala da, eta hor, betikoa ez, gauza batzuk egia dira, beste batzuk ez egia. Osa, gezurrak, incluso. Ez gezurra, baina... Exagerazioak, igual. Exagerazioak, edo igual, esaldi bateako, ni neure burua eunetik ezin dut jarri kantuan. Neure bizitza ere, zaintzeko pixkatxo bat, ez? Guk ere hemen gezurrak esate ditugu, Baina ez da gezurra, zuk azkenen, historio bat kontatzen duzu, eta historio hori inspirazioa bazuren kasuntan nire bizitzan eta nire inguruko ikusten dudan inspirazio hori da, baina gero historia kontatzen dituzu. Hori antzeslan bat bezala, ez? Baina kasuntan azkeneko diskoan juston egi asko daude. Maitasun historio asko. Eta zenbat ezagutzen daute, hori, gero ni, sare sozialik ez dut, batzutan egia da, ETS-ko saretan elkarbanatzen dudala zer pertsonala, baina ez da asko izaten, ez? Imaginatzen du igual nire izenean sare sozialen bat ireki beharko dudala, baina naiz ere oso sentitzen kontatu izanagatik, nahiko gaizki pasatzen dut orokorrean, ez? Antsietatea sortzen dit, eta batzutan laneako baldin bada, igotzen duzu, baina zenbaki, me gustak ikusten, ez dut, oraindik ere, eta lantzen dut asko hori, baina batzutan gaizki pasatzen da. Baina zegaitxe hori nigo presini deukezuleko? Ez, hau indela 2 urte, justo kaleate egon hau, ez dakit ze publikazio izan zuen, tal, gutxiago dauka, ez da, pixkat, eta horregatik uste dut arriskutsuak diela, ez? Ja. Eta, baina, zen dut oso beharrezkoak dira ere, kasuntan, ez? Zuek mainstream zareten eran, eta gaztean adibidez, sekulako babesa daukazu eta, gaztean eta oroar Euskal Herrian importanteak zarete. Ze uste duzu mainstreama ez izatera, mainstreamera heltzen ez diren taldeen ingurua? Adibidez eba punk rocka gaur egun ez da gaztea batean jartzen edo. Gaztean ikuste dut, gaztean denetatik jartzen dela, eta hori nahiko orekatua dagoela, uste dut. Nik behintzat nire gaztetan punk rockarekin jaio izanak horrek ere ez duela lukela markatu beharko, hemendik 10 urtera hori entzun behar dela, ez? Esan edut, gauzak aldatzen dira, bizitza aldatzen da. Eta ez duzu uste, hau nire iritzia da, mainstreama izatera heldu den hori, askotan heltzen dela ere oso zuria delako, zuriegia delako. Izan diteke. Ez dut esan nahi, dena, mainstreama den guztia, zuria denik, noski ez ez. Baina gero eta zuriago, gero eta aukera gehiago dituzu, ez que neustez bi gauza bat, bi gauza desberdin dira, ez? Gauza, da musikaldetik, zuk esatu zuen punk rocka besti bat. Punk rock esan dut, baina izaliteke rap bat, baina azkenen irratian mainstreama da popa, eta popa da popular music, musika popular. Azkenean belarritara erraz hartzen den abestia, orokarnik, eta nik adidez ETS-erekin eska egiten genuenean, nik argin neukan ere popa egiten genuela, eta hemen Euskal Herrian entzun diren abesti gehienak, eta ez dakit, popetik oso hurbil egon dira, ez? Azkenean, jendea hori popular musika erraz hartzen den musika, ez? Eta gero beste gauza da, hori, la dirección política baina horre zuritxasune da, hoxo itxi dingo. Bai. Eta nik onartzen dut, ETS
azkeneko urtetan nik asko zentratu naizela emoziotan eta bideo ere hartu dugula, ez? Eta igual beste garaian askoz ere, ez dakit, kaineroa ginela, ez? Baina hori ere bizitzakin horrela etorri delako. Osea, ez dut orain papel bat betetzen edo lehen papel bat betetzen, ez? Osea, bizitzakin etorri delako, baina ados nago, osea, mainstreama orokorra nahiko zuria dela, bai. Eta, baina hori aldatzeko, a ver quién tiene, ¿sabes? A ver, ze irrati mojatzen da. Bueno, bestelan igual nahi zu, osea, igual izeleik bai talde baten estrategisa bat, zurixen aioti zen, zen mainstreamen aioti zen, osea, bueno, bakotxak igual aldo bai hori aukeratu, ez? Bai, baina, osea, ne ustez egiten duzuna, egin behar duzu benetan, osea, sentitzen duzulako eta eroso zaudolako horrekin. Osea, ni adibidez, azkeneko diskoan hori punk rock bat atera dugu eta batxata bat atera dugu. Eta ze erokiri da, ni eroso sentitzen naiz musika horrela ulertzen dudalako, anitza ulertzen dudalako, kolorez beteta. Baina gustatzen ez zaidan musika estilo bat jotzea irratietan sonatzeko, Jende asko egiten du hori, Ja. Baina ez que llevar una piedra, ez? Osea, gustatzen zaizun zeo zer egitea. Nik uste dut artera eta musikara dedikatzen. Joder, ja. Baina ere genero batzuk askotan lotzen dira, mezu aldarrikatzailego batekin, eta adibidez, punk rock batek ez du zertan aldarrikatzailea izan behar. Claro, musika berak, claro. Baina ja estil hori ez dela igual hain errez sartzen, hori, bakanta pop bat baino. Ja, baina Euskal Herria batean adibidez oso entzuna den punk rock bat. Ja. Ez konsideratzea mainstream edo ez sartzea, ez? Iruitzen zait, como, hemen ez da bilezer pasa, osea, como, egongo baina begiak tapatuta bezala, eta hori ez da horrela. Ez que, segun bebai nundan mainstream. Euskal Herria ekosistema, osea, desberdin bat dela, eso zen edut hemen, nik uste, hostia, bizitza beste modu batean begiratu izan diogula beti, gaur historiak eragina duela gaur egun entzuten dugunarekin, eta behar bada esango nuke, igual, ez dakit moneako edo txarrerako, baina homogenizatu dela Euskal Herritik kanpoko begiradarekin, esan dut hemen ere mainstreama dena, estatu mailan ere mainstreama da, si se lleva fuera, pues también al fin... Bai, musika urbanoa hemen lehen ezan horrela ere, ez? Eta gauza batzutarako uste dut ona dela, zeren, hori, joi, sentitzen dut ere, igual oin dela urte batzutan, aurriritzi gehiagirekin hartzen genitula erabakiak, eta asko epaitzen genuela, hori linea ideologiko batetik ateatzen zen jendeari, baina gero bestaldere, uste dute Euskal Herria izan duela, ez? Eta badugula begirada desberdin bat, eta hori ere kontuan hartu behar dugu ere. Esan nahi dut, hemen Euskal Herrian igual, onartuagoa egon daitekela hori letra kainerogo bat, ez, kanpoan baino. Uste dute aukera hori ere izan dugula, eta badaukagula hemen, ez. Orduan, bueno, ez dakit, Debate, eske, karo, nik ere ez dakit, hausnartzeko momentua izan dago, porque nik ez dakit... Nik uste dut txarrena dela egitea, oza, zeuzer egitea, zeure, ez dakit, balorekin ez duan zeuzer egitea, eta sortzea, eta ikuspegi hortatik sortzea, ez? Osa, nik izugarri gozatzen dut adiez sortzen, ez? Eta hori, ETS momentu honetan makinari handi bada, ardurazko daude, eta ni azkeneko 5-6 hilabetetan disko hau sortzen, disfrutau, aspaldiko partez. Hori importante, baina aspaldiko partez. Ni adiez, bek prestatzen eta... Enun oso ongi pasatu. Osea, oso gogorra. Azkenen 45.000 pertsona aurrean izatea, zuzenekoan ematea... Nik sentitzen nuen, zala, benetan, azkeneko 20 urtetako lanari, ez dakit, poner laginda al pastel, ez? Eta, si la cagábamos ahí, orduan... Ostia, lana gogorra izan zen, batez ere psikologikoki. Asko gustatu zitzen, asko gustatu zitzen. Psikologoa, sabez? Bai, aspaldiko parte. Astean 8 egun. Astean 2 egun, bai, nahiko gaizke pasatu nun, zeren, momentu batean, osea, eta esaten nun, eske, quiero que me dé un infarto en el escenario. Uy, ya está. O sea, cosas así, esas barbaridades, oso gaizki pasatu dut. Baina, bueno, ya está, hori neustez da, lehenengo aldia zelako. Ya está, pasatu da. Orain adiez, Wifi Center daukagu, Barcelonako. Horretaragoaz. Ez baina esan nahi dut, ni ziur nago, askoz gehiago gozatuko dula dela, hori prozesuan eta kontzertuan bera. Bueno, sin más, bueltan gure kolaboratzailearekin goaz. Arrozali, gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Vale. Eldu da Inigo, Bai. atal honetako momenturik
Esperatuena. Bueno, tampoco. Esperatuena, bueno, ez. Kuriosona. Sin más. Arrosalin, kolaborazio. Vale. Arrosali zautzozu? Ez. Vale, ba, orduan, flipa bengo zu. Da robot bat. Vale. Bueno, esan diogu, hemen kamaratzean. Txangurro txangurrito, eres muy bonitito. Inigito zeu bai poritxan eure umi igi zelaik zamatxi ondo tratetotxu bisitxik. Puertida zeu amen ukitxi baina zer da hau zer nolako lokuroie. Bueno, aizu barituko naiz. La zer nola amentxe inigito ETS. Konkista lan berria kaleratu berri nide bihotza konkistatzera alzatoz. Askak aitzen benetan esabiseko gure batxata honetan ere dantzatzeko. Behar bada eskutik eutxi beharko zeituzte ze prest dakardan joku honetarako. Urtebete daramate zure atzetik eta hortxeitxaak utzi diezun eskei zure orbaina baina zorionez, ez zaituzte bidali bidaiona izatera. Bueno ta orain zer. Ba jolasa, benga parranda itzela botako dutalalero bla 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 karikarite, amorinigito edes lo mejorcito. Vale, baina ez da bezan ze joko. Guk azalduko dugu. Eskerrak eudakigun ze Joko jokoa bat dela bai, apuntatu joko bat dela bai. Bueno, Vale, iruzurgiaren jolasa. Impostor. Vale. Orain TikToken eta oso modan da. Zu TikTok zalea zara? Ez. Zero. Bueno, badaukat, inoiz irekitzen dut, baina egunean 2 minutu. Osea, oso bai. Vale, bakiz landan jolasa. Bai. Vale, badazpan entzulen batek Baina, ez dakit jolastu dan azkeneko 25 urtetan, Vale, bueno. Vale, azalduko gu jolasa. Aplikazioa deskargetogu eta bakotxai agertzeako berba bat, eta gutako bati berba hori agertu biarin agertuko gaku impostor. Vale. Pista barik ipiniko gobeto, Holan, ja. Bai, pista barik. Disimula barik. Eta orduan, Pista barik. Orduan, impostor agertzea kona alegindu biko da disimuletan, bera ez dela impostor, eta zuek esandako berbakin alegindu tapetan. Guk alegia, eman bar ditugu, tokatu zaigun hitzaren adjetiboak, eta zer ikusia duten beste hitz batzuk, ez? Bai, zaitu gara alik eta ambiguon izatere bai, ez izateko hain erreza. Ez eskatuko dizuet, ez esateko. Emaio zu buelta bat, porque horrek ematen dit rabia bat, osea. Ja, baina eski emaio zu buelta bat. Impostoran joku pentseot horraz esaldixaz, ja, batuta atorrela. Ja, horazten da. Comienza uno. Osea, zu. Txuria. Kari, zeusa. Itxe, bueno, gazen jarraitza. Ronda baten gau, ez? Es que astea. Bai, ni ez, astea impostorra egin, osea... Du pentsa. Nos pasean. Qué putada. Es que, o sea, 3 pertsona eta astea impostorra egin, zer esaten duzu? O sea, no tienes ni una pista. Universo. O sea, es la putada del universo. Izatoten, beti, impostoren azenin da ni hasi gana Euskal Herrixe. Random. Danako da Euskal Herrixe. Pero Iñigo, aguanta. Ya, hay una cara de como, pum, txuria. Ez dakit, yo que sé, etxea baldimada, txuria. Etaza baldimada, yo que sé, andaiteko txuria. Askatasuna baldimada, yo que sé, txuria. O sea, ez dakit. Hacen kirola. Ejercicio. Bigarren azten da. Zu. Ni hirugarren izena. Ez, ni naiz 3. Bat, 3 bi. Bai, horrela jartzen zuen. No azten da. No azten da. Venga. Impostora zuzara fijo. Euskal Herrixe. Tío, ya vale. Hostia. Vale. A ver, oso gaizki, ja, eta orain izango naiz ni. Nora azten da. Bestela zuk esan. Vale. Zaila. Raumi. Jendea. Oraindik ez daukagu... Un niño oso ondo gehi eskariz. Wow. Txikitan. Bueno, a ver, hori sin más, Pero, baina vale, hori sin más. Emaia zu vuelta bat. Ba. Hola, nazten danakari. Venga. Vale, Nik oso pentsakorik uste dut Iñigo, Raiatuta dago. Mariau. Mariau. Zaki zer batik, baina. Bordun zeusa. Bai. Zapatilla. Ostras, hau kompetidu da, Impostora oso ondo ditzen da, Bai. Oso ondo ditzen da. Nik esango dut, rebuzka bueda. Usaina. Bueno, bai. Gauza, seguru mato bat impostora. Bota izena.
Venga. Inigo, ikesi zuitzen, Izena bota... Nervioso dago. Vale, kalzetinek. Nik esan dudalako zapatilla. Ah, claro. Ba, nahi bozu berbiatu Claro. Kirola. Igual harrapatu du jaitza. Zein dena. Bai. Du dideuken eupe, ez dakit zuen artin ordan impostora. Nik esango dut txartela. Aitzi zeuza. Jarraitu. Bueno, itxain, baina, Noiz eski ja, arte, rondia maitxu noiz bira. arte. Nik esatut aitzi dala. Nik Inigo. Inigo adoz. Nik esaten duzu zarela. Pero bueno, Titatu, siempre es humano. zer? Zer? Akorde batera heldu behar gara. Zer esan duzu zuk hasieran? A ber, gauzat, Zaila. Esan duzu zaila. Zaila, bai, Eta zuk esan duzu trauma. trauma, bai. Danik txikiaroa gero. Usaina. Eta hon nola konpontzen dugu. Beste ronda bat. Vale, venga, beste ronda bat. Hori esaten baduzu. Gauzat esango zut, Inigo, ez pasa impostora, presentau aktore castingeta. Osea, impostora basa prestau jun aktore Tampoco lo está castingeta. haciendo tan bien, Ondo disimuletan da, Nik uste bera dela, de hecho. Venga, beste ronda bat. Venga, beste ronda bat. ¿Ves? Es que... Argi da itzi dala. Beba! Bion artean, ikusi gauza da... Ez hau zesatxut. Bion artean dago, hori, oso ongi ezagutzen zaretezun artean, ez naiz. Zuek, badakizu zuen artean nordan, ez? Bai, argi daukete. Zeba! Bai, igual bai, Zu, A ver, beste ronda bat, coño. Venga, beste ronda bat. Vale, nik esatot, es que, gaina, ez da erretza berbak topetako. A ver, triatloie. Ikustu zu Inigo zelaren nazen ni? Bozkatu ezakegu ja? Ez, Vale. es que acojonatuta dago, Inigo bera delako. Aitzi. Osa, beta ez lotzut. Mokatri, laster. Ai, txika, Ez que neso argi ikusten du, norden. Osea, ez dakit zergatik esaten duzu ni naizela. Porque nik argi ikusten duzu zarela. Ez, baina ez que bera da. Osea, ikusi bera zeitz esan da. duen. Zeitz esan duen. Niretzako zentzua dauka. Zentzua, osea, zer Guazu ikusi... zaro! Ez aitzi zeuza. Ez bera da. Vale, ez gadoz, ipiniko, esan engeu. Venga, bat bitairu. Ez, itxoin. Ez, bat bitairu eta señalatzen dugu. Bueno, beste hitz bat esango du, nahi baldin mozu. Baina eske egin behar dugu 100 pies. No, ni naiz, coño, ni naiz, ya vale. Bez? Zeba pentsatzen du ninitzela. Trauma. Bai, Beraz, bai, gimnasian claro. traun bideuketaren gari Club de running, pero running era club de Sí. running. Eta de repente triatloia, running es correr, triatlón nadar, no tiene nada que Pero ver. correr. Baina triatloia, ez dakit. Hombre, baina... Triatloien barruan runnina dago, bai, Bai. baina... Ja, ez dakit. De hecho, esan ditzut, kustuz laren hazen ni. Da, tipo, fijoak. Ben garrantzitsuna da, ni begirali izan nintzen ere jekorako gazteekin eta lagun batek esaten zean. A ber, nork irabazi jokoan ere? Ez, guztiok irabazi dugu, guztiok oso ongi pasatu gulako. Buah, qué pacifista, chaval, qué puta pacifista. Me Nik encanta. gimnasian nahi zen, eban, nirekik puk beti galtzi. Bai, Deskantzora juteko. Total, literal, bai. Bai, neska baten bizitza, supongo. Ogia da. Bueno, jarraitu dingo dugu, bale? Venga, ba. Bueltan, elkarrizketarekin jarraituko hasi dugu. zarete Bai. jaten, Bai, jan lasai, Zer diogu? Zer diozu? Bueno, a Vale. ver, bigarren partea. Nik Inigo asteko galdetu nahi nizun, bueno, Konkista albuma aurkeztuko duzuela, bueno, Bai. Buesa Arenan entzunaldi festa egin zenuten, Bai. eta orain aurkezpena da Madrid eta Barcelona, Hori da. Movistar Arena eta Palau Palau Sant Sant Jordi. Jordin, Hori da. apirilean. Apirilean. Ze sentsazio, nola dator hilabete hori? Nik galdetu nahi zut behi bide batez, zer etxik Madrid da Bartzelonan? Bueno, bi arrazoiengatik, ez? Bat, 20 urte hauetan beti hemen Euskal Herriari eman, bueno, hemen jarri dugu fokua eta badugulako gogoak ere kanpora juteko, zer desberdina egiteko eta bidei kolektibo bat egiteko gure jendearekin. Eta bi, bueno, beste arrazoi bat da, ez dakit Euskal Herritik kanpo ere, taldea ez dakit, taldearen marka edo, indartzeko, ez? Erakusteko hemen Euskal Herrian ez dakit ze publiko ona dagoen, ez? Baina badago beste gauza garrantzitsuago bat, nire ustez da, karo, ez dela izango ETS-eren kontzertu bat, baizik eta Euskal eta ez dakite, tradizioen, transmisioaren eta Euskararen inguruan eraikitako emanaldi berezi bat izango da. Azkenan bekekoa izan zen Euskal Jaien inguruan eraikiteko emanaldia, eta izango da Euskal Jai bat, baina pizkatxo bat ere, handiagoa, ez? Eta uste dut ere, Euskal kultura
mapan jartzeko, eta euskal kulturari buruz ere, hemendik kanpo hitz egiteko, eta indartzeko. Orduan ikusi genuen beken, bazela aukera polita bertan anuntziatzeko hori kontzertu berezi bat kanpoan, baina batez era bidai kolektibo bat egiteko eta Euskal Herritik kanpo ere gure kultura mapan jartzeko eta kanpoko jendea ere gure buruz hitz egiteko. Proiektuaren berri izateko igual. Bai, baina ez da bakarrik ETS-enen proiektuaren berri, baizik eta ETS azkenean da como el puente. Osea, hemen neustez garrantzitsua da, bertako kulturari eta euskal jaiei eta ez dakit omentzeko, emanaldi batean. Hemendik kanpo, normalean kanpoan como que handitzen gara, ez arrotzen gara. Baina, niri Inigo horrek apur bat rabia ematen dit, Osea, ulertzen dut diozuna eta, baina rabia ematen dit, zen necesidade dago, Euskal Herritik atera barizateko eta Espainian ere, ez gure identitate hori, holako makro kontzertu bat erakusten, eske ezakit, ez dut oso ulertzen. Makro kontzertuena hemen oinoso modan ipini dabe bai. Ikusi, makro kontzertuena ez da hemen, osea, makro kontzertua da gaur egun gizartagoen moduan, aukera ematen dizu, betiko kontzertu ez gain, beste emanaldi bat egiteko. Bai, desde luego. Da beste betiko debatea, ez? Osea, ni ez nago ez da ados, ez da kontra. Osea, egia da egin dugula, baina aldi berean ez dut uste bide bakarra, osea, ni gustatuko litzateke nolabaiteko oreka bilatzea. Zeren, karo, makrokontzertuak ere daukate arriskoa, aretoei eta gaztetxeei eta hori kentzeko lekua, ez? Eta hemendik kanpo egitearena, hemen egin dugulako, ja da. Osea, hemen ez dakit nola esan, gauza berriak egiteko, eta neustez kanpora juten garenean, ez dakit konturatzen gara, hemengo altxorraz. Ni egon nintzen Frantzian bizitzen pare bat urte, gero Inglaterran egon naiz, eta batzutan behar dugu pixkatxo bat kanpora jun ere, ez dakit, perspektiba hori izateko, ez? Eta sentitzen dut hemengo, histori izan dela, kanpotik nahiko gorra, nahiko kritikatua, eta gubintzat orain sortzen ari garen emanaldia, bai da, nola kultura, eskua luzatzeko emanaldi bat, ez? Ez dala baztertzailea, justo kontrakoa, ez? Bai, ez nabil hori esaten, eta super errespetagarria da. Ez, kontzertua bera, neuzez, islatu nahi duguna dez, kulturak bera eta euskal kultura ez dala bakarri gurea. Azkenean interesa sortzen duen, interesa duen edo zeintzako ere badago hor, ez? Patrimonio universala da, ez? Eta kanpoan egitearena da, como, ostia, ze gertatzen da honekin, eta pixkat, nolabait, ez dugu behar kanpoko legitimizazioa, baina uste dut kanpoan egitarena, zergatik orduan juten gara ez dakit jaialditara hemendik Euskal Herritik kanpo jotzeko, ez? Edo zergatik hemengo taldek ere Japonea juten dira, edo ne ustez hemen ere, baloratzen da kanpoan gauzak egin izana, ez? Eta badagor, etxetik kanpo ateatzea ustut aberasgarria dela. Ados nago inkluso, baina bai iruditzen zait, beharrezkoa da kanpokoen ez da validazioa. Zeba interesatzen zait Euskal Herritik kanpo ere... Azkenen proiektua daukazunean ere, mundura erakutsi nahi duzu, hemen Euskal Herrian bakarrik gelditzen baldin bazara, zergatik ez duzu pixkan mugak hautsi behar. Baina etor daitezela, haiek ez, zeba Juan Bargara gu haien gana. Nik hori baino geisha esaten eban, zehatzen pilo bat Euskal talde ikusi guz, Euskal Herri txikanpo joten da askotan ikusi guzturrek eta eitzen, neomak behonda Japonen, brigade begonda oindala gitxi Italian, hori baino raro baiaten, musika barrixe, anuntzixeti, de repente Wisin, ez da izlan esan, ez da tur bat, ez da musika barrixan. Ez da emanaldi bat. Emanaldi bat. Emanaldi berezi bat eta disko berria bertan sartuko dugu. Baina emanaldi bat, pixkat gure kultura omentzeko, eta listo hemen egin genuen eta segurazki etorkizunan hemen egingo dugu, eta azkenean ETS-ren begirada beti hemenengo da, baina horietako bat, bi, nahi genuen kanpora jun. Gustauko atzuen zuei, bideo bat ez guizinaz azitxe ETS geixa zabaltzi, helburuetako bat izango litzake mundure zabaltzi? Galdera ona. Esango nizuk ez. Esango nizutze, ne ustez lehentasuna duela nire bizitza eta taldekideen bizitzak, nolabait ambizio profesionalarekin konparatuta, ez? Nik uste ETS gaur egun 21 urte eta gero, biziri jarraitzen du hori zain dugulako, eta asko atera ez garelako. Badakit errepidean jendea erretzen dela,
arrisku puntu bat dauka ere, ez dakite, urtean 30 kontzertu egitea kanpoan, eta nik uste ETS hori jarraitzen duela batez ere Euskal Herrian zentratu delako, eta hemen egin dugulako, gure etxean egin dugulako lo ia gehienetan, eta azkenen, hori, bizitza pertsonala eta profesionalen arteko oreka hori hor topatu dugulako, ez? Eta kasu honetan, nik uste proiektua dagoen momentuan, atera behar da. Azkenen hemen, kontzertu batzuk eman alditugu, baina, zer kanpoan egin nahi dugu. Baina aldi berean ere, dakagu hor nik duda asko dazkat. Edo juten zara erdi oporretan, ongi pasatzera edori, baina proiektua handitzera nik sentitzen du nire bizitza pertsonala ere oso garrantzitsua dela, eta... Igual ez daudela prest hortarako. Ez zait asko gustatzen ere etxetik kanpo, egunak pasatzea. Kuriosia daukadala ia, adibidez, ETS-eren sortze, edo zure kasuan sortze prozesua nolakoa da. Osa, zu zaude zure etxean, eta diozu, ideia bat apuntatuko, nun apuntatzen duzu, ikusi, orain arte... Leheneko notak nola azten dira? Askaldatu da, lehen... Nik grabatzen nuen igual muikorrean, idei bat, eta gero lokalean guztion artean hori lantzen genuen. Ja, aspaldiko partez, egiten dugu lan ekoizleekin, eta, karo, ekoizle... prozesua aldatu da. Nik sortzen dut abestiak, eta ekoizlekin batera, bion artean egiten dugu. Gero, kantuak egin da daudenean, ja, taldeekin lantzen dugu zuzenekorako. Baina kantuak, hori nik idazte ditut etxean, lehen gainera idazten nuen eskuz, eta orain ja ordenagailuekin idazten dut. Asko, lehen eskuz, igual, abesti bateako, igual, zurekin batera kantua ikusten duzu, dia, 11 horri, porque idazten duzu, eta beste bat, eta aurten, konkista diskoa izan da lehenengoa idatze duana ja ordenagailuakin, eta gero melodiak ere batzuk gitarrekin sortzen ditut, eta gero beste batzuk egiten duana dira, igual, beste kantu batzuekin, igual, baseak hartu eta horren gainean sortu, inspirazio iturri bezala, igual, asko gustatzen zaren kantu bat hartu, igual, ahotsak kendu, iarekin ahotsak kendu zakezu, eta horren gainean nik sortu melodia bat. Eta gero hori, ekoizleari planteatu, eta ikusi, hau da nik sortu, letra eta melodia hau da, eta inspirazio kantua edo basea hau da, zuk sortu beste bat. Baina behintzat hori, inspirazio bezala eta desblokeatzeko asko laguntzen dit. Eta hori alda, hein? Hori... Gaiz, baina esan dut, nik hartzen dut, imaginate, entzuten duzu beste kantu bat, eta horren gainean tarareatu, eta beste melodia bat sortu. Nik horrela, eske beti gitarraekin, azkenean betiko akordeak erabiltzen ditut, eta kasuntan da, raperoak asko ditute base bat hartu, eta horren gainean. Eta nik kasuntan egiten duena, hori batzutan, hori, igual, asko gustatzen kantu baten gainetik sortu, eta gero ja kantu hori, zakarra botatzen da, eta ikusia beste bat, basea beste bat da, baina niri behintzat desblokeatzeko, igual entzutuzu kantu bat parrandan, eta horren gaina zaude, eta grabatzen du. Hori da berdina, baina etxean, ez? Beste kantu baten gaina zer sortu, gero kantu hori kendu, eta instrumentazio berria sortu, ez? Eta gero adibidez, kuriosia daukatere nola, gaur egun dena asmatua dagoen, inteligentzia artifizialaz. Baina ez inteligentzia artifizialaz, dena dago, melodia, musikaletik ere dena asmatuta dago. Zein da originala izateko klabea? Nola ez kopiatu edo nola ez beste baten antza izan, nola ez oso zaila da. Gaur egun gaina askotan ikusten da, igual, urtean da kanta bat, eta esan dabe, kanta honek honen itxuri deuke edo, honen iguala da, suposatzot hori, musikatalde askoi pasauko atzuela, ez? Igual esatotzuela, ni adibidez, gure taldeko tromboi jolea askotan, igual juten nintzen melodia batekin, eta, baina hau ezak ize kantu baten antzakoa, eta entzun, eta egia da. Ez que, daukagun. Askotan gertatzen zaigu. Nik uste ez dakite batzutan kontzientea da, eta beste batzutan inkontzientea da. Zuk igual sortzen duzu zer, eta mikago hendi, eta ja sortuta zegoen beste kantu baten, pues ya está. Ni lasai gelditzen naiz kontzientea izan ez denean, ez inkontzientek izan denean. Eta nik uste ere, garrantzitsuna dela ere, gero letretan eta hori, nolabait, egi bat islatzea, eta koherentzia bat, eta proiektua izatea, ez dakit euskara esaten, sincero, que sea un proyecto sincero. Zintzoa izatea, bai. Zintzoa izatea, eta hori nik uste ikusten da. Hori baldin badago, eta azkenean kantuekin ere oso zaila da, 10 melodio batekin ez dago teoria bat, ez dago, edo jendere gustatzen zaio, ez hori ezin da jakin. Egia da gaur egun ja, melodiak sortzen
dituzten makinak ere badaude, eta programak daude. Eta hori ez dakit oso zuen alde dauen, Ze gaur egun zunoaz sortu zen kanta bat, Bai, bai. sortu guzen, segundo baten. Nik evidentemente zunorekin frogatu ditut gauzak, baina pues no me convencían, eta azkenen, eta benetan iak ez dauka gure azkeneko diskoan ez dauka ez da melodia bat. Baina eske batez ere, melodiak sortzea da gehien gustatzen zaidana. Azkenen proiektu hau, da, kudeak eta Mark esan, sare sozialak ez dakit. Eta ego, zergatik dedikatzen nahi zontara. Esan izuzenekotan ongi pasatzen dut, baina ez hain, presio puntu bat dauka. Bai, jente horren eta txarto. Bueno, txarto ez, baina, 2000 pertsona izatea begira ere, ez da, nik gehien gustatzen zana da sortzea. Eta ea ere, melodiak, gehien gustatzen da melodiak sortzea, letrak baino gehiago. Eta ego, melodiak sortzeko, beste makina bat hartzen baldin badut, pues se cae la esencia de mi decisión en la vida, de mi decisión vital. Ekoizleak, zuk aukeratutakoak dira edo nola izaten da hori, bai? Bai, hemen Euskal Herrian talde gehienok, naiz da ekoiztetxe batekin diskoak atera, esango nuke gehienok daukagula erabakia egiteko nahi duguna. Baina... Ekoizle bat aukeratzen zuen? Bai, kasu honetan, azken ekoizkoan bi izan dira. Bat Valentziakoa eta bestea Kolombiarra, baina Miami bizi da. Lol. Bai, eta bera egin ditu gauza asko, bai, bideoan hor buesarenan agertu zena, bai. Eta hori nijo nintzen Miamira 4 egun, eta gero bera etorri zen gure herria jekorara. Eta bai, eta kasuntan bi abesti berarekin, lehenengo aldiz direkidutatea komposizión, co-writing, co-escritura, edo, zerotik... Nik ez dakit zer den hori. Entzunei co-writing, baina ez da... Ez, baina da, bion artean abesti bat sortu. Hori galdetu nahi dizuna. Claro, co-writing. Bai, diskontan, 11 kantutik, bi Kolombiako ekoizlelarekin batera sortu ditugu melodiak, evidentemente letrak ez. Ostia, eta... Ni ez naiz oso fana, gaur egun horrela funtzionatzen du musika industria. Karo, ekoizle hauek lan egite dute artista handiekin eta gehienak elkartzen dira igual estudio batean. Normalizaten abesti bat egun bat. Abesti bat egun bat? Abesti bat egun bat. Eta bat zuen ekoizli, unesalik, Ez, ikusi, aukera berriak diskoan, Peio izan zen, Peio Reparaz. Bai, adiez, aukera berriak zurekin batera, bion artean sortutako, nik idatziteko kantua, baina bera... Bai, Peio gonzanatzean, horregatik kriston harremana duka beraekin, bai. Eta gero, urrengo diskoa, guretza diskoa izan zen Catalan bat, Dieniz. Eta orain izan dira bi, Fernando eta Navalez. Eta digo, Mango y Navalez, kantu idazte dute, para Faith, para Morat, para J Balvin, para Prince Royce, para Aitana han escrito, para Lola Índigo. Jesus, oso perfil diferentik, Bai. Etorkizuneko zure proiektu, egon biba da, zelako izango litzak edo zelako guztako litzakizu. Ez dakizu. Momentu honetan, badakit eteserekin urteak jarraitu nahi dudala, hori, aske sentitzen naizelako, dena, ez dakit, ibilbidean gauzak sortu direnean hitzein dugulako gure artean, eta egia da, proiektua dela talde bat, baina aldi berean, ez dakit, proiektu pertsonal bat ere bada, da hor dibideko, ez? Baina hitzein dagoenez, dena, ez dakit, dena bere lekuan dago, eta badakit sormen askatasun osoa dudala abestiak sortzeko, eta asko gustatzen zait hori, ez? Etorkizun batean, hacia la luna kantatzen 50 urterekin, igual ez dut ikusten neure burua, ez? Eta sentitzen dut hori, izango dela, hori bakarkako proiektu lasai bat, antzokitakoa, eta bai, ez dakit, gorka urbizo inaute lorri eta bezalako proiektu. Ja te apetece eso? Ez dakit. Bromada. Baina da beste, bai. Artista batzuk dira, barkatu, bromazien ironiaz. Relajar un poco la esta, bai. Ja, eske bai, gorka urbi super relajau bane, berri txarraketik benen diskora, relajau bane. Ja, baina tope dabil, beste formatu batean. Baina, ez dakit ere, txoin, gaude 2026an, hori, momentu honetan hau esaten dut, galdetzen baldin bazue, hemendik urte betera, igual beste gauza bat esan. Igual de repente esatu bastura. Ni konbentzituta nengoen 2018an bukatuko zela ETS, eta jaitzen da zegoen, eta bai, genden, erabakian hartuta nuen oso gaizki pasatu izan dudalako ni taldearekin. Eta barkatu zein izan zen punto de inflexión, no?
Ba, izan zen zuzeneko diskoa, ametxetan diskoa. Kantu bat atera genuen berria, porque izan zuzeneko diskoa, izan zen ametxetan, eta gogoratzen dut azokara jun, eta esan, madre mia, baina, nola joango gara, orain. Eta horregatik argi genukan ere, proiektua profesionalizatu behar zela. Norbaitek lan utzi behar zuela, nik proposatu nuen, nik lan utzeko, eta ekoizleekin lan egin behar genuela. Hau da, geure abileziak instrumentazioak sortzeko ez ziren hainbeste, eta orduan kanpoko laguntza behar genuela. Guztiok ados gaunden horrekin, eta hortik aurrera, hori, beste bide bat eraiki genuen, eskarroketik pizkatxo bat aldentzen, eta jazta. Eta orain arte, bai. Oso ondo, Inigo. Amaitzeko esango gu, Spotifyn zarie Euskal Herriko euskerazko talde entzunena. Bai. Como dato. Así que, bueno, gume hor da. Bai, badakit. Eta, zango gu, entzularen galdera. Entzularen galdera dugu. Ya, entrevista? Entzulearen galdera. Aste honetan, Jonfer. Oiba! Gure lankide eta lagun Jonferrek bialduzku, guazen entzuta. Aupa, Jonfer! Inigo, zer moduz, nik galdetu nahi dizut, zuen azken diskoan askotan aipatu dezue oso pertsonala dela, eta letra asko daude, desamodioarekin zer ikusi dutenak, orduan galdetu nahi dizut, zer moduz dauden zu uneotan, desamodio historia horrekiko, eta aparte, galdetu nahi dizut, zuk ze aholku ematen dezun, momentu honetan desamodio prozesu batetik pasatzen ari den pertsona bati, zer esango zenioken. Hoxe dia nere galderak. Bale, eskerrik asko Jonfer, eta oin Inigito galderi irantzuta doia. Zer esango nioke. Jode. Aukera bat duela aurrean, bere burua hobeto ezagutzeko, egoera berri honekin. Denbora ere beharrezkoa dela, eta benetan minduta baldin badago, ni esan ziaten urtebeteko tartea gutxienez, behar dela. Boi, hainbeste? Bueno, ez dakit, ETS-eko azkeneko diskoan urtebete izeneko kantu bat ere badago. Eta ez dakit, ezberdindu behar dela, hori, pertsona batekin egotean nahi izan edo behar izan. Nik uste ez genukela pertsonekin behar izan hori sentitu behar, baizik eta nahi izan, ez? Hori esango niokena. Batez ere aukera bat duela, hori, bere burua gaur egunean ezagutzeko. Manik esango dut, que un clavo saca otro clavo. Y al clavo, martillazo. Egixe da, bai. Nik esango neuke ondo pasetako. Ni ez dakit. Esan duzun bezala, nik ez dakit ados nagoen horrekin. Ez esateagatik esan dut. Nik ez dut esaten. Ez baina Madrid pasan dira zenez, pues te quería. Baina egia da, uste dudala batzutan. Bai, nik ez dut esaten pareja bat, baina nik bai esatot, ibili da probau. Bai, oza, zaudenean hor, apur bat triste, no sé qué tal. Bueno, pues igual liatzen nahi. Saltza pixkat. Eta horrek askotan ez... Un poco de azúcar al cerebro no viene mal, ¿no? Ez dut rekomendetan segixen beste harreman baten sartzi, hori ez dut ikusten aukerana, baina saltzi eukitxi, bai. Hori da. Ondo paseti, bai. Baina ez izatea pelotaria, ez? Eta bebai izabatzuet... Broma da. Ez dakit, nok esatzen zuri urtebete, igual urtebete da, baina... Ni neuk duelo harin hauek itxuaz, urtebete? Ostras, urtebete. Depende, Kari. Depende Kari. Gauza asko. Ja, depende, bai. Depende zarreman izan duzun zuk, zenbaten borakoa, nolakoa zen beste pertsona, nolakoa zaren zu. Claro. Depende, vale. Depende. Bueno, listo, amaitu dugu. Oparia! Ez dakit oparia edo putada den... Ez dakit, porque... Niritasak me encanta. Ez que nik ya zaukat lekuri. Ez ditut hainbeste, Ez, ongi. Bueno, listo, hortxe. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri ze eres, entzulei esango diegu, Jekoratik etorri dela, gixajoa. Zenbaten bora, Jekoratik. Pare bat ordu. Kilometraje paukotzu gutu. Ez, lasai. Hombre, pagau dirua badaukagu hortarako. Ez, baina azkenen esan dizu dana. Normalean elkarrizketak beti promo izaten da, eta kasuntan ni oso pozik nagolako elkarrizketa bat hartu izanagatik. Gustora. Gurea da plazerra. Gustora. Bai, oso gustora. Bai. Vale, gu oso gustora hoga, ez? Bai, gainera aurrekontua dago, berari kilometrajea pagatzeko moduan. Jarraitzu ETS. Eta jarraitzu benetan, sabes? Jarraitzu gube, bai. Bueno. Eta, agur. Baina ez idatzi emedera, mesez. Eskerrik asko. Agur!